Atxaldeon, eta mil esker gure ganat etorririk gure proiektuen entzutera eta ikustera. Aurkeztuko ditut lehenik hiru parte-hartzaileak, gure buruak aurkeztuko ditut. Nik Ati Poxori naiz, Gazti Beltza filmak ekoiztetxeko ekoizlea. Nire ondoan badut Itziar Lemans, zuzendaria eta Ximenoa filmaren zuzendaria, beraz, gero ikusiko duguna eta aurkeztuko diguna, eta Einaut Kaztaine Muga filma zuzendu duen zuzendaria. Gazti Beltza filmak aurkeztuko dizuet laburzki, eta gero filmak ere aurkeztuko ditugu, eta proiekzioaren ondotik zuen galderei erantzuteko itzuliko gira. Gazti Beltza filmak Lapurdin sortu dugun ekoiztetxea da, sortu ginuen 2018an, 5 bazkideren artean. Nire bazkideak dira Manes eta Simun Fuchs, antzerki mundutik ezagutzen dituzuenak seguraski. Josu Martinez, zinema zuzendaria, Einaut Kaztaine zinema zuzendaria, eta ni zinegin festivaleko antolaketan ari nintzen, eta bostak elkartu ginen ikusten ginolako, bazela beharra iparraldean egitura bat sortzeko euskal zinemaren garapenean aritzeko. Ego Euskal Herrian jadanik hainbat ekoiztetxe hortan ari ziren, baina iparraldean euskal zineman bazen bat ari zena kolaboratzen proiektu batzuetan, baina ez zen oraindik proiekturik edo egiturarik sorkuntzaren eramaiteko iparraldetik, eta helburu horrekin sortu ginuen. Beraz, nire bazkideekin, gaur egun 3 gira bulegoan lanean, bazkide hauek dira haien proiektuak sortzeko ikusten zuten behar hori, baina beste zinema zuzendari batzuen proiektuak eramateko ere, eta beraz implikatzen dira haien proiektuetan, baina gure egituraren proiektu orokojean ere, eta egunerokoan 3 langile gira, 3 emazte gira Gazti Beltzaren eramaten, Odei eta ni ekoizpenean, eta ez ditxu banaketa sailean. Banaketa egiten dugulako ere euskal zineman egiten diren dokumental eta fikzioen ezagutarazteko Ipar Euskal Herriko publikoaren gan. Eta beraz, gure filmak banatzen ditugu, noski, baina beste ekoiztetxe batzuenak ere. Eta beraz, gure helburua sortu ginolarik zen sorkuntzaren garatzea, sortzaileen esku tresna behi horren ematea haien esku, eta ere euskal zinemaren ezagutaraztea publikoarekin hainbat proiekzio eta solasaldi sortuz. Eta hortan ibili gira, gure buruari hainbat helburu eman dizkiogu, eta ari gira poliki betetzen, eta hauetarik bat da euskal zinemaren sortzea, baina hori egiteko gure helburua da sorkuntza osoa euskaraz egitea. Eta gero bada gehiago garatzen arko dugu, baina erronka horren betetzea lortu dugu orain arte, egan nahi du kameraren beste aldean ere lana euskaraz egiten dugula. Teknikariak euskaldunak hautatzen ditugu, eta lantaldea osatzerakoan hori da guretzat kriterioetarik bat, eta bilatzen dugun gaitasunetarik bat, noski ezagutza teknikoa eta sortzailea ere, baina euskaraz jakitea euskal zinema izaiteko egiazki prozesu guzian hola eraman den zerbait, eta ez dena artifiziala bakarrik kameraren aintzinean egiten den ariketa gisa. Beraz, hortan ibili gira, hau da gure jonketarik bat, baditugu bestean bat, baina poliki ari gira betetzen, guretzat helburua baita euskaraz sortzea eta euskaraz bizitzea, eta helburuak argi direlarik indarrak egitea egesago da, edo bederen lortzen dugu energia guztia horretan ematen. Eta gure tokia egiten ari gira ere poliki zineman, sortzaileekin batera bidea eginez, eta hemen baditugu bi adibide, Ximenoa filma eta Muga filma.
lortu ditugunak egitea manera ezberdinetan, baina lortu ditugu behar ziren baliabideak film hauen egiteko, eta biak ere ibilbide edera egin dute. Sorkuntzari buruz eta filmaketari buruz gero jardutenako dugu, baina justu bihitzea jaiteko Ximinoa filma egin ginuen koprodukzioan, Bilboko ekoiztetxe batekin. Hau izan baita ere gure lan egiteko manera hasieratik, Euskal Herria da guretzat lan eremua eta koprodukzioen bidez indar gehiago ukaitea lortzen dugu. Eta beraz Bilboko Alborde Filmsekin egin ginuen, eta ibili da filma hainbat festivaletan, munduan zehar erraiten aldugu. Eta orain pantaila tipietan ikusi daiteke, Kanal de Telebistan, ETB-en ere, eta Arte Telebistakateari saltzea ere lortu dugu, beraz, guretzat izan da ibilbide aski edera, eta laster ginen ditugu ere proiektzio batzu zinemageletan, ari gira horren lantzen. Mugarekin ere berdin, ibile gira festivalez festival, Kanal Duden ikusten alda, pantaila tipian, ETB-en ere laster, eta berdin ari gira ikusten zinema geletan ere proiektzio batzu antolatzeko iduritzen baitzaigu baldintza uberenak hoiak direla eta pantaila handian ikusteko eginak diren filmak dira, beraz guretzat hori da politena eta publikoaren gana joaiteko manera baita ere. Eman ditut ardatz nagusi batzola Gastibaltzari buruz, baina gero bukaeran nahi baduzu gehiago aipatzenako dugu. Uzten dut itziaki nahi baduzu kondatu filmari buruz zerbait bihitzaz, nun egin ginuen edo nola? Arratsaldeon, beraz Ximinoaren laburmetraiaren zuzendaria naiz. Filmatu ginuen labur hori badela 3 urte, iparraldean, Donibane Luitzun eta Sararen artean, izan zen aste oso bat filmaketa, bai, 7 egun. Gero ez dizuet gauz handirik esango, ez nuke nahi zerbait salatu, historioari buruz, beraz aipatuko dugu gero filma ikusita. Arratsaldeon. Ni inautkasten naiz, beraz, Muga filmaren zuzendaria, guk 2021 uste dut grabatu ginuela, Lexaka eta Bera artean, egia ez dela, baita ez bada erresa hitz egitea filma ikusi aintzin, ez da gauza handirik kontatzen ahal, ez bada baldintzak eta hori dena, baina hori dena uste dut berantago aipatzen aldugula elgarrekin, beraz hor utziko dugu lekua proiekzioaren zat. Beraz proiekzioan, ongi pasa, espero. Miskar. Eta gero arte, behar badauk biltzen antzirizte lehen egoetara, zakit ongi ikusten denez giberetik. Bikain. Ejan enuan hasiko nintzela lehen galderarekin, baina bali maituzue galderak bikain. Hasi. Eskertzekoa da. Lehengoan familia benetakoa zen edo zuek konpondutakoak? Ama eta alaba bai benetazkoak ziren. Gero senaja ez. Baina ama eta alaba bai. Baina ikusten da agujaren egiazko aita, figuranteetan zen bazkaltzen. Beraz familia kasiko zen osokin. Bai egia. Baina sumatu duzu hori edo zendako egiten duzu galdera hori? Ez dut galdera. Zendako egiten duzu galdera hori? Sumatu duzu bazela zerbait haien ahemanean edo? Gehien sumatu nuena violentzia txikiak ziren neskaren aurka, baina ere baneukan zalantza ama eta alaba hori ondo konpontzen ziren ala ez.
Egiazki bizitzan ongi konpontzen dira, Baina galdegin nien nola izigarri hotz izaiteko haien artean. Familia, batez emakumeak ikusten ditut protagonista lehenengoan, bigarrenean gehiago gizonak bezala. Ama alabeen arteko harremanak, lehenengoan, ze zailak diran, ez da? Diferente izan arren, nik alde batetik ikusten dut hori ama alabeen artekoa, bestetik esplotazioa edo komila artean, ez da? Klaseen artean, aberatsak eta langile jendia. Bai, hori dute haman komunez, Konstanz eta June. June adibidez ez da bizitzen bere amarekin, ez dakigu zertan den nahien ahemana, baina ez dira gehiago ikusten, ez dute elgar ikusten, eta hor, justu Konstanz eta bere amak ez dute ahemanik, kasik biziki hotza da, eta amak ez dio kasurik egiten neskatzari, beraz. Bai, hor bortxa psikologikoa da, ez dakit nola esan, ez da? Bigarrenean, maskulikoa, fisikoagoa da animaliena, ez da? Barne aldean, oso ondo osatzen dira, gai beretsuak dira, baina diferenteki tratatuta, ez da? Bigarrenean ere klase arteko esplotazio hori badago, aberatsa eta langileen artean horri hiru klase ze diferente, ez da? Lehenengoan ere bai, nik uste klasaismoa eta bortxa bietan dala. Bai, ez dakit galerarik badenez hortik, baina errango nuke baietz. Bai, bortitzkeria zari da, ari gira uste dut, bakoitzak bere historion, baina bai, bortitzkeria azkenean izaiten alda psikologikoa, fisikoa, askotan biak lotuak dira, eta beraz bai. Azkenean biak ere realitatetik inspiratuak diren filmak dira, nahiz eta zuria pixka bat urruntzen den. Edo ez, baina... Bai, ideia zen inspiratzea, baina aldi berean askatzea guztiz realitateaz. Ni naiz, berba? Ez? Baina, bai, mareroski askotan realitatea, edo fikzioa, realitatea fikzioa baino askoz bortitzagoa da, beraz hor ideia zen egitea filma bat, genero berezi batekin, aski inspiratua westerneetan, eta beraz jolastea aski kliseekin eta hori, beraz bai, realitatetik aski urrun, aldi berean gaur egun ikusten diren gertakizunekin badira olakoak, beraz. Ondo bukatzea, tensioaren ondoren, ez da? Jende honik ere bat dela ikustea. Hori ez da bai da bat da, ere, ze azkenean ikusten da bai bere egiazko azken oztopoa muga dela, baina ez da bere bidaia segitzen du eta askotan eroski oztopo bat eta gero, entzuten da, ni naiz? Zer datorren gero, ez da? Eta lehenengoan ere ez da garbi nola bukatzen da nire ustez ez, bilak badu honik ez, zeinin harreman politia duten ez, neskak esaten dioarekin zaintzaile horrekin jarraitu nahi lukela. Bai, nirean ere bai, bukaera pixkatzik dekia da ez, ikusten dugu eszena bortitz hori afarian edo bazkarian, baina ez duen hor bukatu nahi, eta pentsatzen dutana da behintzat uda elgarrekin segituko dutela. Eta nahiz eta gaizkia jeman du helduekin eta gurasoekin, hala ere bien arteko erlazio tipi hori iraungo du uda batez. Eta hortan utzi nahi nuen filma. Ikusten da ez da, bizitzan aroak ez da, datozela, joten dirala, eta irekia bezala gelditzen da etorkizunea biletan ez, hurrengo aroan zere karriko edo ederrak, eskerrik asko. Gero ama kantatzen hasi danean taula ez, zer esaten zuno bestiak ez, eta bestiak distantziakin eta, ez zuten, ez da, burutikan ez zuten jaso, ez dirudi mesua jasdatu dutela ez larako ez. Eta, ez dakit nik gustatu zaite, sensibilidade handik bailitu zaite, eta
oso ondo pasatzen duela. Eta bestia, pues, era bat desberdina, baina beste realitate bat gaurkoan baita. Bai, niretzat abestia erantzun bat izaitea importantea zen. Agintzen diote denen aintzinan kantatzea, eta bera kantatzen du, ez du lortzen ez esatea. Eta bainan kantua ez da anodinoa, ez? Kantatzen du, ala ere esanez, ni jaso dut maitasuna initz aujan nintzelaik. Eta hori esaten dio, justu bere jabeari, bere Konstantzen amari, maitasunik ez diona ematen, emazte bati ez dakiena bere aujaz okupatzen edo maitatzen, ez? Beraz, bada bere erantzunean, agintzen diote kantatzen, beraz kantatzen du, baina ala ere, erantzuten die modu batean. Naiz eta badakien inguruan, maila inguruan inork ez duela bere erantzuna edo mezua ulertuko, ala ere saiatzen da. Niretzat kantua izan behar zen, ala ere, resistentzia forma bat, ez? Naiz eta ez ulertua, baina... Bai, tximinoa, ez da? Eta muga, ez da? Tximinoa, lehenengoan, animalia bada, animalia gehiago ikusten ditugu bigarrenean, ez da? Nik bietan ikusten ditut animaliak eta mugak, ez da? Tximinoa, lehenengoan, nondik datorri zena? Tximinoarena egitea tokatzen zaigu askotan? Hori da. Niretzat, bazkari horretan esaten diotelarik suti zaitez eta kantatu, niretzat tximino bat bezala biratzen dute, ez? Abere eksotiko bat edo eta kanta ezazu. Beraz, hortik abiatzen da izenburua eta proiektua orokorki, eszena hortik abiatu nahi zidazkeran. Eta gero, hasi nintzen pentsatzen, baina tximinoa izan daiteke ere bai askatasuna, ez? Norberak hautatzen duelarik tximinoa egitea, jolasteko edo hola, izan daiteke momentu pozgarri bat eta askatasun gune bat, ez? Berak hor jarraitu nahi du lanean. Bai, eta gero bakarrik aujarekin ahemantzen, auja momentu batean mutxur egiten du eta erabakitzen du tximinoa egiteko higiarazteko, ez? Beraz badira, niretzat filman tximinoaren bi aspektuak, ez? Askatasunarena, apurtzen ditu etxeuntako arau guziak tximinoa eginez, maiaren gainean, eta bestetik gero ez dago oso, baina zinez tximino batentzat hartzen dute momentu batean. Beraz, hartu nahi nituen tximinoaren bi fazetako jezari. Bideak edo mugak, bai, muga azkenean simbolikoa izan daiteke, hemen aipatzen den muga azkenean aski simbolikoa da, ze da lur eremu bat eta momentu baten buruan behatzuk elkartu dira eta gandute hemen digoiti, hemen leku bat da eta hemen beste bat. Odan hori jatutu nahi nuen bai alde simboliko hori eta bai gure baitan ditugun mugak, azkenean hori nagusiak dituen mugak, ez dakizkit ere ez, baina jan nahi dut hastapenean izaiten alda laguntzeko gogo bat, eta nun pasatzen den muga hori, nun pasatzen da laguntza batetik esplotatze batetara, eta orduan ere baira beste hainbat mugak, eta nik uste hori tratatu izan nahi dudala bai filman. Albaitaria eta animali zainaren artekoa, ez da, ez? Nolako ezintasuna duen gizonak, ez? Beren harremana hitz egiteko, ez? Nola erantzuten duen, ez? Albaitariak, bueno, pues importa ez badizu, konpon, baina gero berrio elkarrekin dira, ez da? Ikusten da horre ere harremana. Bai, harreman aski berezi bat, jarraiteko gehiago tratatu nahi nuena, berriz gidoia aipatzeko nire hirugarren filma zen, baina nire lehen gidoia, eta azkenean askotan bezala, lehena delarik gogoa dugu gauza hainitz emaiteko, askotan suraski gehiegi, eta hor ez dute gaiten gehiagikoa zela, baina gana dut gehiago tratatu nahi nuela justuki aheman hori, aheman berezi hori, eta hortaz ere, hor zen gai nagusi bat, zinezat,
harreman bereziak, egoerek sortzen ari dituzten harreman bereziak, adibidez baserritarra eta migrantea, baserritarra eta abere zaindaria, bai, hori zen ere beste gaia nagusi bat. Ximuak filman, eskailera asko, eskaileran irudiak askotan ageri dira. Bita, ez iruden. Hiru lau. Bai, lau. Bai, zen nahi zenuen adirazi. Eskalera ez dakit, baina nahi nuen irudikatu etxe hori presondegi bat bezala, eta nahi nuen sentiarazi leku itogarri bat zela, eta eskalerak pixkat beldurgarriak atxematen dituen, zinez etxe hartan eskalerak ejaldoiak dira, eta igotzen zirelarik pixkat bertigoa ematen dute, eta beldurgarriak ziren. Eta pentsatzen nuen, lan egiten baduzu lehen aldiko zolako etxe batean, umea siesta egiten duen bitartean, zer egiten duzu, ez? Zoaz ikusterat zen nolako etxean ziren, ez? Eta saiatzen da igotzen, baina ez daki baimena duenik igotzeko, baina badoa, eta ez dakit eskalera horiek beldurgarriak atxematen nituen, beraz, nahi nituen filmatu. Eta gero, nahi nuena egin da kontrastea handi bat bere lan lekua eta bere etxearen arteko kontraste bat sortu, ez? Beraz, atxeman ginuelarik bigarren lekua, filmatzeko lekua, apartamendua, bere amatxiren apartamendua, edifizio askoz pobreago bat zen, eta beraz eskalerak nahiko kontrastea handia sortzen zuten, bazen, bai, bi lekuen kontrastea sortzeko nahia. Beraz, bada, eskalera, ondartzan ere bai, edo badut eskalerekiko obsesio bat, eta ez nekian oino analizatzekoa. Gero, simbolikoki eskalera ejan nahi du, igotzearena, bai, eta ez du lortzen igotzen, ez? Nahi zuen joan Pariserat, lan egiterat, eta azken finan ez dakit, berdin bada simbolismoa handi bat hor gibelean, ez nahiz biziki segur. Galdera bat sartuko dut nik artean, bien artean bazen lotura bat, seguraski zuzuena ikusi kredituak ezakitirako kreditu zuen, lan egin duzue biek argazki zuzendari berarekin, Gaizka Burjorekin, nola lan duzue batak eta besteak ere, irudia, azkenean argazki zuzendari bera da, baina ez da bat ere unibertso bera landu duzuena. Nola landu duzue, berari utzi duzue askatasuna, berak egin ditu proposamenak, edo zuek eman duzue pixka bat norabide nagusia edo norabide zehatzak eman dituzuen, nola pasa da? Bai, beraz, ezagutzen zuten ez, baina Gaizka Burjo, beraz, argazki zuzendaria, esperientzi handikoa, eta zinez onartu zuelarik, zinez poz handi bat sortu zidan, ze ikusi nituen bere filmak kristoniak intzadu, eta ezagutu nuelarik pertsona, bai, berehala martxatu zen, eta uste dut berehala ulertu zuela gogoan nuena, naiz eta askotan zaila dela deskribatzea irudi bat sortu haintzin, beraz, baina aldi berean bere lana da, orduan bai, askatasun osoa aginduak emanez, horako zerbait. Ze, bai, zinez badakilan egiten, eta erraiten diozulareik behenik nahi nuke giro ilun bat, baina ezagit misteriosu bat, edo zerbait, edo kolore hau gehiago landu beste bat baino, bai, aldi oro ez diot sekulan erran, zera kuadroa ikusiz, ez zait gustatzen. Hori izan da, bai, kriston xantza, ze zaila da filma bat egitea, eta berak badu lasaitasun bat ere, badu, ezagit, esperientzia, beraz,
zinez biziki ongi pasa da, eta datorren filma egiteko, pres balin bada, nik erango nuke aurrera. Kristona. Beraz, nik ere Gaizka Bourgeorekin lan egin dut. Justuki, niretzat biziki zaila da, kamera ustea beste norbaiten esku, argazki zuzendaria bai naiz. Eta filmak idazten ditudalarik, jadanik irudiak ikusten ditut nire buruan, beraz. Ez dut suportatzen planoa ez izaitea justu buruan dutana. Ikasi behar dut pixkat lasaitzen eta uzten teknikalariak pakean, baina. Eta ikusi nuen muga eta jarri nuen, wow, irudia sobera edeja da, berarekin lan egin nahi dut. Eta beraz, hasi ginen Gaizkarekin bilkurak egiten, joan ginen, zakitzo maitaldiz, filmaketa lekuetarat, eta janaik banuen, banituen irudi biziki zehatzak buruan, beraz, esaten nion, nik hor irudikatzen dut olako kuadro bat, nola, esplikatu ongi, eta gero, pasatu dituguen bat, ordu biak bakarrik erraldoi hortan, eta nik egiten nuen aktorearena, ez hartzen nintzen espazioan, eta berak argazkiak hartzen, eta esaten nien ez, aire gehiago, plafoin, egipika hainitz egin ditugu filmaketa intzin, eta gero, filmaketaren lehen egunean, irudiak ikusten dituelarik, pentsatzen duen, justuki buruan dutana, edo buruan nuena baino politagoa ere, eta hor lasaitu nintzen, eta lehen aldikotz filmaketa batean lortzen dut konfientza egiten argazki zuzendari bati. Beraz, lehen egunaren bukaeran, ulektu nuen hor konzentratu behar nintzela aktore zuzendarian eta zuzendaritzan, eta utzi behar nuela Gaizkapakean, eta hortik aintzina, berak bazekien estetikan nahi nuen, elgar ulektu ginuen, eta egin ditu plano zizigarri ederrak. Sobra konten naiz bere lanataz. Justu, zehazteko Gaizkarekin ere, lehen jaiten nuena, baginola guke jonka bat Euskaraz lan egitearena, eta berak berehala japatu zuen hori, eta horrek motibatu zuen ere gurekin gure proiektuetan sartu zen ajunt jonka hortan, uste dut berak bazola ere nahikeria gogo hori edo behar hori ez dolako lortzen filmaketetan Euskaraz lan egiten edo ez osoki, eta argazki zuzendaria da talde buru bat, eta gero bere ekipakoak berak ditu hautatzen eta deitzen, eta sartu zen hortan, ehuneko 150 magian Euskaldunak bilatzen. Bazituen bi erronka edo bi baldintza eman nizkion, saiatzea emazteak aurkitzea, bestera oso maskulinoak baitira lantaldeak, eta Euskaldunak. Emazteena ez zuen lortu behar ginituen postuetan emazte gutxi zirelako eta denak lana zuterako, zorionez, baina Euskaldunak bai aurkitu zituen, eta bukaera arte ikusten ez diren postuak filmaketan ere kolore zuzenketa postprodukzioko postuetan, eta bukaera arte bilatu zuen Euskaldunekin lan egitea, eta uste dut guk ere badugula Gaizkarekin lan egiteko gogoa bino, eta uste dut berak ere. Zuen ondoko filmetan. Kamara inguruan, ziren emaztein ditzen. Ez nuen txako nuen ikusi. Aipatzen zinuen, berak ere gogoa duela, nik uste eman diogun askatasunaren gatik ere, berak egiten ditu produkzio edo ekoizpen aski potoloak eta askotan aski formatatuak, eta hor uste dut, zurekin gutxio ez dakit, baina erraiten zioen bezala, nik uste askatasun bat eman diogu, eta berak ere entxeatzen alitu gauza batzuk, ekoizpen potoloagoetan entxeatzen ezin dituenak, beraz hori ere balio du, nik uste. Baduzu beste galderarik, nik eginen dut beste bat. Filmaketan, sartzeko filmaketan, oroitzapenetan
giberera egiten baduzue, ze zailtasun ukan duzue batak edo besteak filmaketa denboran izan da, nik badakit, baina estena sekuentzia batzuentzat edo zailtasun berezi batzu, edo anekdota batzu, edo izan direnez, Hasi nahizu. lekuen arabera, seguraski. Bai, zailtasun hainitz badira grabaketa batean, dena den, eta erraiten nuen bezala lehena zenen, lehen gidoia zenez, uste dut beti gehiago grabatu nahi dugula, beti sekuentzi gehiago, beti gauza gehiago kontatu nahi dugula, beraz zailtasun nagusiena da denbora, azkenean. Beti denbora falta da. Denbora dirua denez, eta diru gutxi dugunez horako filmak egiteko, azkenean hori da, beti lasterkagoaz, eta orduan ez da baita ezpada lortzen zinez bururaino eramatea, sekuentzia bat, aktore joko bat, eta hori dena beraz. Orokorki hori jango nuke. Gero, konkretuki, noski, erraitea hartasoro bat landatu nahi dugula abenduan eta zera sutan ezagri nahi dugula hori ekoizleak normalki olakoetan gaizki behiratzen dute, ala gertatu da, eta gainera hori da, eta gainera bukaeran azkenan 15 segundu irauteko, baina olako erronkak genituen eta lortu dira. Eta azkenean ez dira olako sekuentzietan, olako sekuentziak ez ditut bate gaizki bizi izan. Zen gehiago ordularia begiratuz, prestatu behar da dekoratu bat, eta berez goizeko 10:00etarako prestatua izan behar da, eta eguerditan ez dira hasi orainik grabatzen, eta bakizu bietan utzi behar duzula. Hori da, azkenean frustranteena grabaketetan da denbora gutxi ukaitea. Baina holako filmek ere erakasten dute hainitz, eta uste dut urrengoan hobekio eginen dela, hala espero. Justu gehitzeko sutearen zat, maukan dugu Kriston Laguntza, berako suhiltzaileak parte hartu zuten, eta izan da jentzat aur bat egu behi goiz batean bezala, loriatu dira, sua prestatzen, sua emaiten, eta gero sua bakarrik itzali da, euria hasi delako justu behar etzen momentuan, baina iraundu behar zena. Euria egiten zuen, eta justuki hori baliatu dute, beharrik zebazen baserria, kasik 1000 urte ditu uste dut, beraz arriskoa aski handia zen, baserria erretzea, beraz jabea hor zen, baina uste dut hori bukatu dugularik kontentzela bai. Ze jonkak eta ze zaritasunak? Adibidez filmaketa lekuetan, ondartzan filmatzeak ze suposatzen zuen, edo beste... Azteko bazen erronka bat zen lan egitea aur batekin, hori nahiko zaila zen, baditu ordutegi batzuk, behar dira errespektatu pausainitz, aur horrek ez zuen sekula egin olakorik, ez zuen antzerkirik egin, bere lehen aldia zen, eta hor lan egin dugu Marri Zurrutirekin, iparraldeko aktore bat da, eta egiten ditu ere aktore prestaketak. Beraz, filman zehar egon da aujarekin, auja zaintzen nolabait, baina ere emozionalki kudeatzen eta laguntzen zuen bere testoak ikasten ere bai. Prestakuntza emozional guztia Marrizekin eraman da. Hor aujaren jokoa hainitz maite dut, lortu dugu, eta filmak eta aintzin ere hartu ditugu hainbat asteburu beste gidoian ez ziren sekuentzia batzuk lantzen berarekin, prestaketa handi bat izan da aujarekin lan egiteko. Eta bestenaz, baziren 2 egun filmaketa ondartzan, bazen garaian 8 hilabete zuela euririk egin, eta justu filmaketa garaian eurik kristona egin zuen ondartzarat filmatzerat joan behar ginelarik. Beraz hor dena ez eztatu ginuen, eta hori zaila izan zen, eta hartu ginuen beste egun bat filmatzeko dena dekalatu ginuen. Eta suposatzen ditu ala ere zailtasuna handiak teknikalari begira, materiala lokatzen duzu,
Eta besteraz, niretzat pertsonalki erronka nagusia zen bazkaria. Kudatzea 7 aktore betan, hori ez nuen txekoan egin eta pixkat beldur nintzen. Eta gainera ez da aktore profesionalarik hor. Filma osoan badira 2 eksperientzia tipi bat dutenak, June eta bere laguna. Haiek jadanik lan egin zuten bai antzerkian eta bai zineman, beren beste guztiak ez. Eta bazkarian, beraz, zuzentzea, gidatzea, hola talde bat, fiskat zaila egin zitzaidan, baina emaitzarekin pozik nago. Eta anekdotarentzat, egiazki ari ziren errepikatu dugu ezakitzen baita aldiz, bazkari hori iraundu ditu 4 ordu, maketan edo 5, eta normalki behar ginituen basoak ez alkorarekin, esan ginuen txampaina, alkola gabeko txampaina maginen ginuela. Eta azken momentuan trompatu egin gira, eta nahiko fite baziren 2 piskat mozkortzen ari. Eta lantzen ginituen improvisaketak, eta momentu batean izan dira... Ibili da, baina beldurtu nahiz momentu batean. Egin dugu pausa bat eta guziz, eta batzuek ari ziren ja berotzen. Ez baduzu beste galderarik, berbada bukatzeko ez dakit erantzun nahiko duzuen, baina zer dira zuen proiektu behiak edo ondoko proiektuak eskuartean dituzuenak? Baina uste dut baduela lotura mugarekin zure proiektuak? Bai, hori da, bai entzun duzuten musika, Joseba Belonorrek konbosatu duenak, laguntza batekin, laguntza berezi bat, ze Kurro Saboi deitzen den txistulari batek parte hartu du banda sonoran, eta Kurro Saboi da Ennio Morriconeren txistularia. Bada Ennio Morricone ez duz baita ez bada ezagutzen, baina da filma hainitzetan konposatu duen konposatzailea bat, zendu dena duela 2 urte, baina zinez milaka filma egin zituenak, eta erran nuen bezala nahi nuen western giro bat eman filmari, eta pentsatu nuen musikan ere merezi zuela zerbait sartzea, eta zerbait hori uste nuen txistua izaiten altzela. Aipatuz lagun bati erran zidan ezagutzen zuela, egiazko filmen, egiazko westernen txistularia. Kontaktatu nuen, ze atseman nuen bere kontaktua interneten, eta sinpleki hartu nuen bere zenbakia, eta proposatu nion proiektu hori, gauzandirik espero gabe, eta onartu zuen, zuzenean. Bai, ados, hartuko naiz proiektuan, eta hori, biziki konten, hortan gelitzen da, ez bada proiektu osoa, komposazioa eta hori, posaketa. Baina, ez dakit, sumatzen nuen alere bazela zerbait bere pertsonaien inguruan, eta beraz, gogoan nuen zerbait kontatzea berekin. Eta nik egiagaiteko gehiago fikzioan espezializatua naiz, espezializatua makoen hartan, baina alere hori dut gogoa, fikzioak egitea, baina banuen zerbait berekin. Eta orduan proposatu diot dokumental bat egitea beri buruz, onartu du, zuzenean. 81 urte ditu, ez dakigu, susen, ze misterioz betea da, pertsona eta pertsonaia. Eta geroztik, joan naiz, grabatzera berekin, Andaluzian, Madrilen eta hainbat lekutan. Eta beraz, hortan gira, hortan naiz, idazketan, ze orain grabatuak izan dira, fikzioaren alderantzizkoa egiten da, hainiz grabatzen da eta gero idazten da, askotan. Eta beraz, hortan naiz, idazketan. Ea nora eramaiten duen, baina ez dut sobera kontatu ere ez, baina ara. Nik oraintxetan bukatu dut fikziozko gidoi luze bat, nahiko pozik nahi emaitzarekin, azkenean.
Eta hor hasi beharko gira diru laguntzak sekatzen eta helburua litzateke luze baten filmatzea bizpahiru edo lau pabost urteren buruan. Eta beste labur bat idatzi dut ere bai bitartean egiteko. Hala, baditut 2 fikzio martxan. Dokumentalak ditut buruan, baina ez ditut martxan izan. Azken galdera zera egan dut, ez dakit baduzunez azken galdera bat publikoan. Mila esker. Mila esker. Eta mila esker ere parte harturik, ez da beti haula gertatzen, eta goxo da publikoarekin izaitea elkarrizketak eta elkar trukaketa horiek. Mila esker. Mila esker.